Geuk ez dugu esaten, daula posgarren esparru bat ezkerrekoa eta abertzalek ez direnak. Baizik eta guk ulertzen dugu, badaudela herri honetan, bueno, ba, abertzalek ez direnak, noski. Baina baita ere abertzale izan da, akaso independentismo grina eskubide sozialen atzetik jartzen dutena. Biek, bueno, ba, biak defendatuta, baino, bataligarrenaren atzetik. Eta gure proposamena nik uste dut oso argia dela eta oso argia izango da kanpaina honetan zehar. Guk ikuspegi nazionali dagokionez federalismoa proposatzen dugu, baina beti ere autodeterminazio eskubidea babestuz eta bueno, ba, borondatezko izatea federalismoa. Eta bestetik batez ere eskaini nahi dugu krisialdiari aurre egiteko beste modu erabat ezberdina. Ikusten ari gara, nola, bon, ba, bai Alderdi Popularra, Alderdi Sozialista, Euskal Alderdi Jeltzalea eta EH Bildu bakoitza beraien instituzioetan gobernatzen ari diren. Eta, bueno, ba, ezberdintasunekin noski, baina beti ere ari dira krisialdia kudeatu nahian. Ez krisialdia erabat gainditzeko borondatearekin. Eta hori da guk hiritarrei eskainiko diegun programa, ez zuzen ere esan, krisialdia ezin daiteke bueno, gainditu murrizketekin jarraituta, eta Gipuzkoan ere murrizketak ematen ari dira, baizik eta krisialdia gainditzeko ezinbestekoa da sektore publikoa indartzea. Ezinbestekoa da diru gehiago erabiltzea ba, ikerketan, hezkuntzan, eskubide sozialetan hori indartu egin behar da eta ez ahuldu. Eta bestetik, defizita ezin daiteke izan zerbait instituzionentzako sakratua dena. Nik uste dut heldu dala garaia, troikari, Mariano Rajoyri eta dena delakoei, esatea, bueno, geuk ez dugu defizita beteko, ulertzen dugulako ezinbestekoa dela. Politika fiskal ezberdin bat eginez, naiz eta defizita pixkat handitu, eta bueno, ezinbestekoa da, arlo publikoak krisialdiaren aurka egiteko lehena jartzia, motore izatea, eta hortik aurrean ikusten gauzak oso modu ezberdinak ikusten direla.